ikusita eta ikasita eta entzunda ze beste kasu batzuk, nik jasandakoak esateko kontsideratzen ditut tratu txarrak ez. Mugan dagoen, benetan, nik esatetarako Barcelonan pasatu nituen 3 egunek ez ziren bat ere zerak izan ez. Baina, bueno, tortura. Xabierrek ez dago kontatzen, baina hori Xabierrena 2 sailez apurtzeko tratu txar edo kolpe batzuk baino gehiago jasan behar izango zuen fijo. Baina, bueno, hori hain normal izan da, eske zegoen beste modu batez pasatzerik komisaldegitik eta kuarteletik. Hori sartzen zen, atxiloketan sartzen zen menuan, ez? Inkomunikazioan. Bai, hori eta jarro gunean be bai. Izio nago kuarteletan eta, ertzaintzaren zeratan kamara daude, eta, pentsatu nahi dute ez dagoela holakorik ertzaintza barruen, baina kuarteletan eta komisaldegitan seguro jarraituko direla. Azkenean ez dago lekukorik, ez dago testigurik. Baina garai hartan, normala zen, nik entzun ditut horren beste, ez bakarrik niri, edozein atxilatutako pertsonari entzun diogu zeratik leku horietan pasatutakoak ez.